Euskal Herriko Unibertsitateko Psikologia Fakultatetik etorri da gure gana Aitor Aritz eta Aitor, egun zer moduz? Egun Manu, ongi. Guebentxe gaude lasai asko, baina ikasleak urduriz azterketa garaian daude, ezta? Bai, gaixoak, azterketa garaian daude eta horre hiliko dira, ikasi eta estresari horre egiten. Bai. Zaurreko batean topo egin nuen, unibertsitatean dabiltzan ikasle gazte pare batekin eta galetu nien zer. Penaturik egongo zarete ez dagoelako aurten gabonetan zera urtezarretako parranda hundirik egiterik eta esan zidaten, ikasten ari gara, jota fuego. Bai. Azterketa ditugu, gabonak bukatu orduko azterketak. Bai, urtarrilak 20 piko arte, hortxe izan dute azkenekoa, beraz, jota zu eta animo denei, animo. Bueno, jardun gara gorka otagiren tartean, gehiagizko zaratari buruz, esan dugu, gure hiri eta herrietan, batez ere trafikoen ondorioz, zarata handia daukagula, eta hori pairatu behar ezaten dugula. Eta gaur, gure gana datozen lagunek, gure zera, Aitorren tartean, gure gana etorriko diren lagunek, bereziki sufritzen dute zarata, gehiagizko zarata, besta goza batzuk ere bai, baina zaratarekin sufritzen dute, ez da? Bai, zeren eta, lehen aipatu dezuten, ez nun ezagutzen datu hori, Bai. Euskal Herrian 10 pertsonetatik 4 bizitzen da egoera batean non zarata oso altua entzuten du, egunero. Datu hori eman dugu, bai. Datuen arabera, 4 pertsonetatik batek sentiberatasun altuko pertsona da, eta bereziki sufritzen du zaratarekin. Esan du Aitorrek, eta hor jaman du titulua. Gaur hitz egin nahi dugu, sentiberatasun altuko edo handiko personei buruz. Bai. Segurazki kontzeptu etzaizu ezaguna egingo, ez da oso ezaguna, baina psikologiak lantzen duen gaia da eta garantzia berezi ematen dio. Sentiberatasun altuko edo handiko personak. Zer dira? Zer da sentiberatasun altuko edo handiko persona izatea? Beira, deno dazkagu dakigun bezala, zentzumenak, ez da? Kanpoko estimulak automateko. Baina zentzumen horien atalase maila edo umbrala, esaten da atalase maila desberdina izan daiteke pertsona batetik bestera, ez? Adibidez, egongo da jendea goizez argi edo zarata gutxiarekin desero sententzen direnak eta beste batzu berehala argia piztutzen dute eta zarata ateratzen hasten direnak, ez da? Eta claro, gure atalasa maila txikia bada, sentiberatasun altuko pertsona izan gaitezke eta beraz indar eta sakontasun gehiagorekin oteman eta erantzungo dugu kanpoko gertakizunei. Begira, ikerketa batzuek adierazi dute, hau ja konsideratzen da nortasun ezaugarri bat bezala, Sentiberatasun altuko pertsona izateko 4 ezaugarri bete behar ditugu. Alde batetik, pentsamendu sakontasuna. Gu baldin bagea pertsona batzu non erabaki importantetan, ez egunerokotasun gauza txikietan, baino erabaki hartu horretik baldin bagera pentsamenduak edo egoera buelta asko ematen badiogu eta kontrakoak eta aldekoak eta analisi sakonak egiten badugu, prozesamendu sakona daukagula esan nahi du. Hori ezaugarri bat izango litzateke. Bigarrena, gain estimulazioa, hau da, egoera ugari hautematen ditugu estresagarri bezala, eta ugari egoera askok sortzen digute larritasuna. Gain estimulazioa. Hirugarren ezaugarria, emozioen intensitatea eta empatia. Sentitzen ditugun emozioak normalean bestea baino intensitate handiagoarekin sentitzen ditut, eta beste pertsonen mina eta ondoezarekin konektatzen dut errez. Adibidez, ezagutuko digu, pertsonak, beldurrezko edo mingarria diren pelikutarko estenak eta ikustea, asko kostatzen zaienak. Eta azkenik, sutiltasunarekiko sentiberatasuna. Zer nahi da honek? Gure minaren atalasa baxua izanek, informazio sensorial asko hori ematen diogo garrantzia, eta sutila diren usainak, edo zaporeak, edo beste pertsonen keinuak eta ohartzen garela azkar. Orduan, 4 ezaugarri balima ditugu, prozesamendu sakona, buelta asko eman gaiei, erabaki, gain estimulazioa, egoera asko estresagarri bezala bizitzen ditugu, emozioen intensitatea handia daukagu eta empatia asko daukagu, eta gero, sutiltasun askorekin konturatzen gara usainetaz, zaporetaz eta besten keinuetaz, orduan izan gaitezke sentiberatasun altuko pertsona bat. Jende asko dago honetan, jende asko dago hori sentiberatasun altua edo handia daukana? Lehen aipatzen una, 4etik, Euskal Herrian 10etik 4 balima daude zarata askoko gunetan, horietatik batek sentiberatasun handiko pertsona. Alegia, gutxi gara 20%, 20%. Populazio 20%? Bai, izan daiteke edo da sentiberatasun altuko pertsona, oso ohikoa da. Eta beskat, grafikoago izan dadin, esan diguzu adibidez,
zaratarekin sufritzen dutela, bai, gehiagizko argiarekin ere bai, igual, ez? baita ere, eta gero sentitzen dutenen emozio bat oso sakon sentitzen dute, eta gero berehala konturatzen dira usainetaz, usain txarra bat berehala eragiten die. Ja. Osea, badu zer ikusia gure zentzumenekin, eta baita ere gure burmuinean gertatzen diren gauza neuronen... fisikoekin, baina gero egoerekin ere bai, esan duzu adibidez, gauzei buelta asko ematen dizkietela, egoera larriekin asko larritzen dira. Bai, oso empatikoa dira, besteren emozioak ere iristen zaizkie, besten sufrimendua iristen zaie. Hori da, eske hori ikusi da burmuinean empatiarekin, emozioen prozesamenduarekin, usaimena, ikusmenarekin, entzumenarekin neurona lotuta dauden guneak hiperaktibatu egiten zaiela, orduan normala den baino, mundu intensioago baten bizitzen dituzte gauzak. Kategoria horretan dauden personek lau ezaugarriak izan behar dituzte? Laurak edo gertaliteke igual 3 izatea eta bat gutxiago edo? Claro, hau graduaren arabera da. Osea, benetan sentiberatasun handuko pertsona klasifikatu izateko 4 hauek izan beharko zen dituzke, baina horrek ez du esan nahi, horietatik 2 oso altu izan dezakezula eta besteak ez. Orduan kontuan hartu behar da. Lau ezaugarri hauek kontuan hartu behar dira, pertsonen erantzun emozionala eta bere jokabidea, bere nortasuna ulertzerako garaian, eta honek lagundu behar digu ere, pertsona hobeto ulertzeko harremantzen garen besteekin eta baita ere aurrekin. Gaizki pasatzen dute, Batzutan bai, ze adibidez egin dira ikerketak eta ikusi izan da aurre galdetzen zaiena batzutan sentitzen dutela eta nerabeke bai beste mundu batean biziko balira bezala. Ematen du beraie bakarrik konturatzen direla gauza batzuetan eta ondoan dituzten beste batzuk ez dira konturatzen. Orduan batzutan sentitzen dira hori ez dira ulertuko ez balituzte bezala. Hori sentiberatasun handiko aurrei gertatzen zaio hori. Gurasoek garrantziak kentzen diete edo, ez? Esan daitezke bi jokabide batzuetan gurasoak egiten dute garrantziak kendu, ez da besteako, ez da zuen beste negarra egin, ez sufrituen beste eta hitz egiten ere garrago alumen batenaz daukana sentiberatasun altua, eta bere zentzumenak pertsibiten dituztu duela mundua oso modu intenso batean, eta, egoera kaskar batean balima dago, sentitu dezake ikasketan presio asko segiago, edo, jasarpen egoera batean bada asko segiago sufritu dezake, eta hau oso importantea da. Ere, badaude beste guraso batzuk, sobreprotezioa ematen dutenak, eta bi estremoiek ekiditu egin behar dira, noski? Galdera da, nola jakin, ez da, gure semeak edo alaba, gure aurrak, sentiberatasun altua edo handia daukala, ez da? Evidentzia objektiboa soilik neuroirudi baten bitartez esateako genuke, baina, batzuetan, egin behar dana da, behatu, bere jokabidea eta konturatu, ikusten balima duzu, goizetik asko molestatzen dela argia, zarata, usaina, sensibilitate berezia daukala, gertakizun txikieta eta kontuatzen dela, badira indikatzaileak edo aztarnak esaten dizutena, igual zure semea, sentiberatasun altuko umea dela. Esan diguzu, burmuinean zerbait gertatzen dela, ez da? Hori horrela izan dadin, ez? Bai. Aipatzen dute fMRI ikerketak, neuroirudiak aztertzen dutenak eta ikerketa desberdinak egin dira, ikusi dute, pertsona hauek daukatela, empatiako gunea, neurona ispiluak aktibazio oso handia daukatela, usamenaren gunea ere bai, ikusmenaren guneak lotuta dauden neuronak ere aktibazio maila altuago daukate, sentiberatasun altuko pertsonak ez direnekin alderatuta, eta noski badago korrelazio bat, eta ez bakarrik hori, Ero baita ere autokontzientzia emozionalarekin, edo harreman pertsonalarekin, autokontzientzia pertsonalarekin, badago gune bat burmuinen aktibatzen denean, kontzientzia emozionala aktibatzen denean, horiek ere daukate aktibazio maila askoze handiagoa sentiberatasun altuko pertsonetan. Imaginatzen dut, ez dakite ja aurra zaren garaitik landu beharko den gai hau gero heldu izatera iristen zarenean lasaiago bizitzeko edo aitortza? Bai, dudari gabe, ni beti gauza berdina esaten dut, erregulazio emozionala ikastea ezinbestekoa da, eta nik uste hau psikoheziketa bitartez landu daitekela, bai lehen hezkuntzatik eta baita bigarren hezkuntzan ere, eta adimen emozionalarekin batera geratzen diren gaitasun horiek lantzen baldin badira ikastolan, lagundu dezake sentiberatasun handuko pertsona bizitzen duen hiperestimulazio hori behar bezala kudeatzen, eta etxean iruditzen ere oso importantea ezinbestekoa dela onartzea, ez baztertzea eta aurrari laguntzea, sentitzen dituen emozioak behar bezala etiketatzea eta ulertzea, bestela nolabaiteko estigmatizazioa sentitu dezake, eta ez dezagun ahaztu, zure regulazio emozionala egokia bada, zama bat edo pixu bat edo larritasun iturri bat izan daitekena doai bat bihurtu daiteke. Ze ikusi izan da ere bai sentiberatasun altuko pertsonak garai bateko artista handiak eta sentiberatasun altuko pertsonak
pertsona zirela. Beraien erregulazio emozionala bitartez, da bere sentiberatasun bitartez, espresio artistikoa ere garatzen zutelako. Eta orduan, sentiberatasun altuko pertsonak ere, adimen emozionala altuagoa ere eukitzen dute. Eta badakigu gaitasun horiek bizitzarrakastarekin, ongizeterekin eta zoriontasunarekin ere lotura daukala. Bai, beti esan izan da, entzun izan da, idazleek eta margolariek eta ez da, izugarri sufritzen zutela, konturatzen zirelako besten sufrimendua zeintzen, ez da, gero hori jakintzutela dirazten beraien lan literarioan edo beraien artelanean, baina sufritzen zutela izugarri, ez da? Hori da, eske konexio emozionaloen bitartez sentiberatasun handia baldin badaukazu, gaitasun gehiago daukazu ere emozioen sakontasun horretan sartzeko, eta hori behar bezala sublimatzen baldin badezu, bihurtu dezakezu espresio artistiko paregabe batean. Claro. Gaitasun paregabe batean daukazeloko gaitasuna bestek ikusten ez dutena, poesia bihurtzeko, margotzeko, musika sortzeko, eta bai, artista desberdinak egin dira ikerketak, artista desberdinen lana aztertu osten eta beraien burmuinaren funtzionamendu ikusi ostean, ikusi izan da sentiberatasun altuko pertsona zirela. Bueno, interesgarria da, segurazki kontzeptu honi buruz, horrela esan da, ez dugu inoiz zerrentzun, baina gaur ja jakin dugu badirela sentiberatasun altuko edo handiko personak, Bai, eta asko. Euneko 20 esan duzu. Gutxi gora bera ikerketa, bai, gutxi gora bera, euneko 20, 18, euneko 20 inguru izan daiteke, bai. Aholku batzuk eman dituzu, aurren kasuan, gurasoentzat izan daitezkenak, baina persona heldu batek akaso inork ez dio sekula esan, bera egoera hortakoa denik, zer esango diogu? Nola jabetu liteke persona bat, eman dituzu ideia batzuk, ez da? Bai. Zera, zaratarekin sufritzen bali baduzu, argia ere askotan mingarri sortatzen bali mazaizu, eta gero, aipatu dituzun horiek, ez da? Larritasunak asko larritzen bali mazaitu, emozioak bizi baituzu, besten emozioak izugarri iristen bali mazaizkizu, sutiltasun ere bizi bali baduzu, ideiei eta gauzei buelta asko ematen badizkiezu, igual zu ere egoera hortakoa zara, ezta? Bai, eta lehenengo gaza, ez zaitez estigmatizatu. Vale. Zeren eta batzutan zure bizitzan igual hori ekarri dizu horrelako zama bat, edo besteak ez dizute ulertu, eta ez dakizu oso ondo nola azaldu, eta azkenean ematen du, beste modu batean pertsibitzen edo ematen duzula mundua. Ez zaitez estigmatizatu, hori lehenengo aholkua da, helduentzat. Eta konturatu zaitez, daukazuna doai badala. Eta doai hori artista bezalaxe, eta zure egunerokotasunean, ahal dozula zure onerako bihurtu horretarako, erregulazio emozionala, meditazioa, lasaitasuna, zure burua behatu eta ez estigmatizatu. Eta horretan lagunduko dizun liburu bat ekarri dizut, eta aholkatze dizuet, irakurtzea dela, lehenetariko ikerlari bat, argitaratu zuen, dela urte batzuke, edizio berriak egongo dira. Elaine Aron. Aron da, hola idatzita, A-R-O-N. Elaine Aron, 2006an ateazun liburu bat. Elaine Aron. Bai, eta liburua da El don de la sensibilidad. Las personas altamente sensibles. Oso alkugarria irakurtzea, eta lagunduko izuna hobetu ulertzen zure burua, eta ondoan baduz horrelako pertsona bat ere hobetu ulertzen. Bere entzule bate WhatsAppen idatzi du, Aitorren hitzekin argi eta garbi identifikatutaz ikusten naiz. Poste naiz. Bueno, beretzat, proposamen izan daiteke liburu irakurtza. Elaine Aronen liburua. Hori da. Sentiberatasun altuko edo handiko personak ezagutu ditugu gar. Hori da. Aitor horrengo azten gehiago. Eta sorte on zure ikaslei. Noski, sorten izango dute. Aurrera. Aitor.